Azararen 18, zapatua, goiz nahiko freskoa, oine justo ego ikutuko aizie zehatzeuen arren, eta eiztaizik inguruen, tiroka. Bueno, txartu hazi dugu gune, gure barik, gorbela hartien egon eta zapaldu indalako, baina, bueno, aziterako galduko dugu. Baina, bueno, hemen zeu zer bat dago bintzat, Hemen beste eder bat. Ikusten da orkatzak ebidizela eta batzu jandorizela. Bueno, hau ederra, hau ederra. Eta ondoan, beste bat. Albo bat edan zaurten dugunek, baina ederra. Ikusten da asko gitxea daudela, batzu janda, orkatza janda gaur bai, baina orokorrien, atzoko moduen, handi jau badiez. Buf, eta zer da hau? Orokorkaiak egin benetan, nondik agertu dizan hauek. Hau, handize da, oso handize. Hau txikitsue, baina nire guztoleko asko sobia. Hau, heldu dute da badaude. Baina, beste hau zer da baina. Honek, baina zer da baina. Guztien da, nire esku eta esku handize dekotela. Itzela da. Bueno, egiz esan, honek etik nire guztokoak. Honek, normalien, asitarako erabiltzen dut, esponjie, eta bestie, detxiderta egiten dut, gero kremak eta egiteko. Ze, nire nahiko likin egiten jaten nire. Bueno, ez da munduko handitzen izango, baina garbilu eta gero kilo horriti gora. Esan dut, ez da gehizen guztietan, eta gehiago da lorpenagatik, kaliadegatik. Eta, baina zinio dau, ez dago ez teko ez harrik ez ezer. Bueno, zega gora hartu dana, batez be handiz egizien dizeleko. Ikusi diez batzu janda, oin zubatzen da purka-purke berantzak jongo dala. Bueno, baliteke bizerbe egotie, epel dauelako, epeltzen dauelako, baina askorako da izango ten. Perretiko daldie. Ondo izan.